Euskeraz hasi ginen gure pelikulak egiten, modu oso naturalian, realismotik abiatuta, eta poliki-poliki junginan sinisten, Madrilako bidea hartu gabe, aurreko generazioak egin zuen bide hori hartu gabe, hemen egin genezakela zinea, eta zinetik bizi, eta gaur poskarrizia da ikustia nola bukatu daban eta nola gauden, hainbeste produziokin, tekniko pila bat lanian, eta, bihurtu dugu toki interesantia zinagituko euskarrizia. Zaude orain, oskorriren kantutan, itxaskorrietan ekiondoratzen denean, amaren begietan, betirako itzali zinelaz.